Nor zira? Kaixo, Javi naiz, zirko artista, malabarista eta orekalaria. Zer lan duzu joan etorriak proiektuaren egonaldi honetan? Egonaldi honetan Arri-Zurin, iparralden, landu duguna da ikuskizuna idazteko modua. Ideia batzuk pentsatuta neukan, baina Endika Salazerren laguntzarekin pixka bat mundu horretan, malabarren munduan gehiago murgildu gara, eta ulertu dugu bakarrik malabarrak ez dira egiten pilotekin edo mazekin, baizik eta pizarra batekin, mikro batekin, eta bueno, bilaketa prozesu horretan sakondu gara. Pixka bat, rolling zirkus ikuskizuna den hizkera eta hizkuntza sakontzeko. Eta azken galdera bat, xingarra ala gasna? Bueno, hemen biak probatzeko aukera izan dut, izan ere hemengo familiekin aritu naiz bizitzen, eta bueno, bat aukera behar banu, gazta aukeratuko nuke.